Zagertzen da, ekiza agertzen bada erro karratu baten barruan. Bueno, ekuazio mota honetan, ekiza nahi baldin badugu askatu, ekiza errotik kanporatu behar dugu. Baina ezin da egin hori, holanik. Modu bat desagertarazteko erroak, izaten da, berbi egitea. Ekuazio bat hartzen badugu. Eta atal biak berbi egiten badugu, ba, printzipioz enbuten dago betetzen dala, ez? Nagoen esan, x berdin iru bada, ba, x karratu da iru karratu, bai. Baina, x karratu berdin beberatzitik bueltan, te karratu egiten badugu, gero x-a kalkulatu behar da, ez? X-a enbuten dago plus minus iru, hau da. Berbi egiten dugunean, ekuazio batean, alde biak, hori egiterakoan, sortzen den ekuazioak, aldituki lehen ez zituen soluzioak. Beraz, hemen ere, egiaztapena egin behar izango dugu. Horrezaitik, markatu behar duzu, eh? Olako bateaz, gogoratzeko egiaztapena egin behar dela. Ziur, lehen egoan soluzioa, hasierako ekuazioaren soluzioak agertzen direla, baina aldira agertu soluzio gehiago. Vale, beraz, agertzen dira zen guztiak hartu behar ditugu eta junbi gara konprobatzen hasierako ekuazioan ea betetzen dan edo ez. Vale? Ba, orduan, izan duguna, prozesua dala atal biak berbi egitea. Zehetsik, atal baten erro solte bat daukagunez, ba, hori berbi egiterakoan, ba, erroa desagertuko da. Berdin, x gehi bi, berri. Gogoratu, bidezkagura bereziak beti aplikatu behar direla. Ez dago egiterik olako berredura bat aplikatu barik bidezkagura bereziak. Bale? Bueno, geratzen da. Lau x gehi bost, berdin. X karratu, gehi lau x. Eta geratzen da, bigarren mailako bat. Kasunetan, hau onera zagertzen da, eta daukagu. X karratu, ken bat, berdin 0. Hau, ona ekartzen badugu, geratzen da, minus bateaz. Ba, zuek ipiniko zenuketa zirazki, 0 berdin x karratu ken bat. Bueno, 0 berdin x karratu ken bat bada, x karratu ken bat 0 da, ez? Vale? Hau da, x karratu berdin bat, x berdin plus minus bat. Amaitu dugu? Ez. Hemen, egiaztapen egin behar dugu. Kasu honetan, zelan egiten du egiaztapena. Ba, juten gara ipintzen, banan-banan urten diren soluzio biak, biak edo hiru edo direnak, eta juten gara ordezten hasierako ekuazioa. Tornako, erro, lau bider bat gehi bost dala bat gehi bi, ba, erro bederatzi berdin hiru da, bai ez? Beraz, balio du, soluzio horrek balio du. Eta x minus bateaz, ez pentsa, bat bada bestia ez da izango. Ez, aukera guztiak aldira gertu, hau da. Bat izan eta bestia ez izan, biak izan, biak ez izan, kasu guztiak aldira bon. Eta kasu honetan, lau bider minus bat gehi bost, da minus bat gehi bi. Ba, erro bat berdin bat, bai da ez? Beraz, balio du. Hau da, zeintzuk dira soluzioak? Soluzioak izango dira. X berdin bat, eta X berdin minus bat. Bale? Prozesu hau, beti la izango dugu jarraitu, olako kozeo bat daukogunean. Batzutan, eta hausi gertatzen da ondorengo hauetan, batzutan ekuazioa ez dago kokatuta, edo ez dago idatzita modu goki batean, hori zan, segituan egiteko hori aplikatzeko. Bate? Bueno, hau, ingot agrupar, bakizu, klasien egiteko moduan, txikitu,
Kilikoa hemen, eta atalako beste ekuazio bat. Ekuazio honetan, daukagu, erroa, bi berdin ekiz. Nik hemen alde biak berbi egiten badot, holanik, hemen geratuko zen biderkadura berezi bat, eta agertuko ziren, desagertuko zen ekizka, erro hau, baina agertuko zen berri hoz izango zen. Erro ekiz berbi, gehi bi berbi, gehi bi biderbi, bider erro ekiz. Hau da, hemen agertuko zen berri erro ekiz. Orduan, holanik ezin da egin. Guk egin berguna da, hauze, modifikatu, erroa bakarrik izteko. Beraz, erro ekiz berdin, ekizken bi, eta ja bagaoz aurreko egoeran. Hau da, erro ekiz berbi berdin, ekizken bi berbi. Eta jarrezen da, ez? Ekiz berdin, ekiz karratu, gehi lau, ken lau ekiz, beraz, ekiz karratu, ken bost ekiz, gehi lau, berdin 0, eta metik atara ekizaren balio. Bale? Ekiza, kasu honetan, geratzen da, hogeita bost, kena bat zei, behatzi, idu, bost gehi idu, lau eta bat. Soluzioak, lau eta bat. Orain, hauetatik, zeintzuk dira baliogarriak eta zein ez, bueno. Egiaztapena. Bueno, x berdin lau. Jotzen dugu, hasierako ekuaziora. Ez hemen tartetik egin dugun, ez, hasiera. Eta da, erro lau gehi bi emoten da hor lau? Ba bai, ez? Bi gehi bi lau da. Bai. Balio du soluzioa. Eta x berdin bateaz, ba, erro bat gehi bi berdin bat da? Ez? Hau, desberdina dalako. Beraz, ez du balio. Beraz, soluzioa x berdin lau da. Vale? Bueno. Geratzen den beste aukera bat, da, honen moduko ekuazioak agertzea, hau da, bi erro karratu agertzen direnean, eta horrek eskatzen dago bideo aparte bat. Ezkero ingo dugu, hauxe, beste batean.